Herriz herri, lantokiz lantoki, mugimendu feministarekin elkarlanean jarraituko dugu. Guztiontzako zaintza duinak lortu arte, borrokan jarraituko dugu. Beste behin hemen gaur etorri gara, 2023ko azaroaren 30-ko greba feminista egin genuenetik. Aldi horren atan elkartu ginen zaintza eskubide kolektiboen alde, eta zenbait sindikatuok erabaki genuen borrokatu bertzala zaintzan krisiari aurre egiteko zaintza publiko kolektibo komunitario baten alde. Urte terdi pasa da egun horretatik eta egoera berdinean gaude, eta horren ondorioz bai instituzioak eta patronalak interpelatzen ditugu. Nahi duguna da zaintzak privatizaziotik kendu eta zaintza publikoak izatera. Horrek suposatuko luke langile askoren lanbaldintzak hobetzea. Eta horregatik hemen gaude berriz ere, eta hemen jarraituko dugu zaintza duin batzuk lortu arte. Mugimendu feministatik gerturatu gara sindikatuen mobilizazio hau babestera ere bai, ulertuta orain dela urte bete eta piko greba feminista orokorra egin genuela, eta bai Nafar gobernutik, bai Euskal gobernutik aldaketarik ez dela egon salatu nahi genuen gaur ere, eta baita ere bestea intersindikaleko espaziotik aldarrikatzen diren batez ere 3 puntu nagusi, alde batetik. Negozio bihurtzen dituzten zaintza sektoreko lanekin bukatu behar dela, bestetik ere bai zaintza sistema publiko eta komunitarioa garatzeko aurrera pausoak egiten ari garela, eta hori babesten dugula, eta zaintza sektoreko langileen lanbaldintzak duindu nahi ditugula, Eta horretarako mugimendu feministatik gerturatu gara mobilizazio hauek babestera, esatea ere bai, sektore ezberdinetan ere bai aurrera jarraitzen dugula lanean, ez bakarrik sindikatuetako espazioetatik, baizik eta ere etxeko eta zaintza langileen markoa ere bai aurrera jarraitu duela, mugimendu feministak aurrera jarraitu duela koordinazio nazionalean elkartzen eta aurrera pausoak zehazten, eta besterik gabe aldarrikatzea zaintza sistema publiko eta komunitarioa nahi dugula orain, eta gobernuek hartu behar dituztela, bai patronalak eta gobernuek hartu behar dituztela neurriak honetan.